Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur abenduak 9 astelena bi elkarrizketa berriekin gatoz. Gaurkoan Itxaso Martin idazlearekin egongo gara hizketan. Itxaso Martin idazleak .bobo eleberria ondu du eta honen inguruan hitz egitera dator. Eta beste alde batetik Aritzekin egongo gara Iruñeko euskalgintzatik datorrena. Iruñerriko euskalgintzak Iruñerriko 0-3 haur eskoletako bakarrean murgiltze eredua dagoela salatu dute eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridiekin. Gaurko egun batean, 1993an, Bastidan matxinada anarkista gertatu zen. Urte batzuk geroago, 1981an, Mumia Abu Jamal kazetaria atxilotu zuten. Egun berean, baina 1984an, Manoli Arza euskaltzalea larri zauritu zuen Iruñean Galek. Eta bukatzeko, 1987an lehen antifada hasi zen Palestinan. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Asteartean, alde batetik Amerikaren arrakalak eta aberriaren inpaseak liburuaren aurkezpena egingo da arratsaldeko 7:00 hizkuntza eskolan. Ez gaude iraultza garaian, ez gaude erreforma garaian. Nire tesia da inpase garaian dagoela euskal politika eta gizartea. Joseba Zulaika antropologoak inpasearen ezinegonetik abiatuta idatzi du liburu hau, gure gizartearen bilakaeraz kezkatuta dagoen edozeini zuzendua. Beste alde batetik Arrosadiako liburutegi publikoan postardietan ipuina euskaraz, giza eskubideak eskuz esku izenekoa. Giza eskubideen aldeko ipuin katea. Ipuin honetan Nafarroako lehen hezkuntzako ikastetxeetako ikasleek parte hartu dute. Nafarroako gobernuko memoriaren eta bizikidetzaren zuzendaritza nagusiarekin batera antolatu da. 6 urtetik gorako haurrentzat helduak ere joan daitezke. Asteazkenean, alde batetik Yamaguchi liburutegi publikoan, arratsaldeko 6:00, ipuin kontalaria egongo da euskaraz Maitane Perezekin. 4 urtetik gorako haurrentzat, sarrera librea lekua bete arte. Beste alde batetik, Oripean liburuaren aurkezpena egongo da Arturo Kanpion euskaltegian 10:30. Edizio erabat berritua dakarte, euskal kulturaren divulgazioko klasiko garaikide bat bilakatuta da jada liburua. Euskaldunontzat alde batetik guk geuk gure hizkuntzaz gain euskaldunon tradiziozko unibertso kulturala eta mundu ikuskera ezagutu dezagun, baina kanportarrentzat ere gure herria ezagutu dezaten tresna garrantzitsua izan da azken 32 urteotan. Euskaraz, katalanez, gazteleraz, frantsesez eta ingelesez milaka ale zabaldu direlako munduan zehar. Gainera, Harria Bidelagun liburuaren aurkezpena egingo du Iñaki Perurenak Iruñeko hizkuntz eskolan arratsaldeko 7:30. Ekitaldi hau aukera paregabea da, harri jasotze tradizioa, historia eta literatura uztartzen dituen figura handi baten lana gertutik ezagutzeko. Ostiralean, Kondestableko Zibiboxean, arratsaldeko 7:30, presbiziak lagundu omen digu izeneko musika eta literatura emanaldia egingo da. Edu Zelaietaren presbiziak lagundu omen digu liburuan oinarrituta emanaldi bat prestatu du Mugaldekoak taldeak. Horretarako, literatura eta musika uztartu ditu idazle musikari hirukoteak, umoreari uko egin gabe. Larunbatean, Asier Larretxea eta Angel Lertxundi idazleek bere azken lanak aurkeztuko dituzte elkarlanean. Idaztea gibelera zenbatzen ikastea da eta berbilitzen hiztegia. Ekitaldia 2024ko abenduaren 14ean izango da, Iruñeko Kondestable jauregian goizeko 11:00. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, erosketa saskia 18% garestitu da 2 urtean.
Horburua bikoitza balio duena eta olioa gehien igo diren elikagaien artean daude. Soldatei 6 puntu gutxiagoko balioa eman zaie. Argazki nagusian Kike Garzia Gorritxo Oia, Alabasen bigolen egilea, lehenengoa sartu zuenean 37 segundura, Boio Mori aurrea hartuta. Titularrean Kike Garziak festa ondatu du. Osasunak 3. berdinketa jarraian lortu du Alabasen aurka ligan. Erdiko berrian, Al-Asaden beherakadak ziurgabetasun handiko aldia ireki du Sirian. Hori koloreko berrian, euri etengabeak uholdeak ekarriko ditu Nafarroara. Ezkerreko berrietan, alde batetik mundu osoko txefek bat egin dute dana jasan dutenen aldeko afariekin. Beste alde batetik, Monkloak zerga erreformaren antzeko aurrekontu ituna nahi du. Azkenik, Iruñeak, Berdeguneak eta Lorategiak sortzeko 25 proposamen baloratu ditu. Diario de Navarraren titular nagusian, eguraldiaren ondorioz autoak kendu behar izan dituzte Iruñean eta gaur hegoalderantz egingo dute. Alerta edo aurre alerta Arga, Ultzama, Larrau eta Arakilen. Argazki nagusian Ante Budimir dugu. Titularrean motz gelditu zen puntu bat. Osasunak markagailuari buelta eman zion, baina ez zuen 2 batekoa mantentzea lortu bere zaleen aurrean. Eskuineko argazkian tiro hotsak airera Damaskon. Titularrean euforia eta ziurgabetasuna Sirian, Al-Asaden erregimena erori ondoren. Behekoan esku hartzeak errepideen kontserbazioa atzeratzea aurpegiratu du. Goiko berrietan, alde batetik Manuel Villasek munduko libururik onena aipatzen du. Bestetik zergatik Gabonak gero eta lehenago hasten diren. Jasaus Tuterarra Europako cross txapelduna. Gararen argazki nagusian, Damasko indar jihadistek hartu zutenean borrokari bat Omeiako meskitaren aurrean etzan zen. Titularrean Damasko erori da, Al-Asad babestu eginda eta Israelek aurrera egin du. Erdiko berrian David Lazkanoiturbururen iruzkina dugu. Jainkoak zuzen idazten du lerro makabroekin. Erdiko berrian berdinketa bikoitza derbietan, 6 gol banatuta. Beheko berrietan ezkerrekoan Ana Maria Zubiaga Jakiundeko lehendakaria dugu. Honen hitzetan, Jakiundek askotariko disziplinetkiko interesa pizten du. Eskuinekoan Durango itxita beste ate batzuk irekitzeko deia. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, azken txanpa honean ezin konpondu hasiera txarra. Osasunak 2 berdindu zuen atzo Sadarren, Alabesen aurka. Berdinketa horren ondotik Gorritxoak 7. dira lehen mailako sailkapenean, 24 punturekin. Eskuineko berrietan, goikoan larrialdi plana aktibatu dute Iruñean uholde arriskuagatik. Foru gobernuak ere elurra kentzeko 74 makina jarri ditu martxan elurkota 800 metrora jeitsi baita iragan gauean. Bide mozketak daude Sakanan eta Kaparroson eta Pirinioetan Belagua eta Larrauko mendarteak itxita. Behekoan traktoreak berriz Iruñean bihar. Semilla eta Belarra izeneko taldeak deitu ditu bihar nekazari eta beltzainak protesta egin dezaten Iruñean. 10:30 hasiko da protesta Berriozarko eroskitik. Nafarroako landa eremua defendatzeko ekintza izanen dela jakinarazi du taldeak. Itxaso Martin idazlearekin gaude, .bobo eleberria ondu berri duena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, egunon. Bueno, eleberriarekin sartu baino lehen, ondo iruditzen bazaizu, kontatu guzu pixkat noiztik, noiz sartu zinen idazle moduan. Duela 12 urte kaleratu nuen ni bera eleberria, eta hori izan zen, literaturan eduki nuen lehen kontaktua, eta gero, 12 urtera, eta tesi bat tarteko, oraintxe kaleratu dut .bobo eleberria bai. Lehen liburu horrengatik sari bat jaso zenuen, ezta? Bai, Zilarrezko Euskadi saria jaso nuen,
Eta bai, egia esan, orain gainera gaztelerara itzuliko da, Irati Iturritzak itzuli du, eta martxoan bertan argitaratuko da, eta bitartean, esan bezala hori, orain punto gogorekin gabiltza batera eta bestera, Durangoko azokan, orain dela gutxi, bueno, bai, asteburuan, eta oso gustora. Eta lehen liburu horrek ze estilo zeukan? Bueno, lehen liburua izan zen, kontatu nuen liburuan nire historia personala eta baita nire birramonarena ere bai, ez? Azkenean, nik pasa nuen momentu, krisi potente xamar bat pasa nuen nire bizitzan, eta, jakin nahi nuen, psikologo bat bizitatu nuen, galdetu zidania, nire familian edo aurrekaririk ote nuen, eta horrela, eta hor deskubritu nuen nire birramonaren historia, ez? Nire birramona egon zan, 50 urtez, hemen Gipuzkoako psikiatriko batean ingresatuta. Eta orduan da, azkenean protagonistak, ez, egiten duena da, bere birramonaren bilaketa hori, ez, edo historia hori ezagutu nahi du. Eta hori kontatzen du Nibera nobelak. Eta bigarren novela honek, ezakit erlazioa dauka lehenengo horrekin? Bueno, bai, nik uste dut, bai erlazioa daukala, eta da, familian sortzen diren tabuaen inguruko novela bat dela, ez? Eta kasu hartan, Niberan, nire birramona gure familian tabu bat zen, ez genuen berari buruz hitz egiten, eta orduan, horrek areagotu egiten ditu, ez? Askotan ezin egonak eta norberak sentitzen dituenak, eta bar, azkenan eraiki behar duzulako, zure irudimenarekin eraiki behar duzulako haren historia, ez? Eta batzutan, horrek ezin egon asko sortzen dituelako. Eta kasu honetan ere bai, punto bobon, 4 emakumezkoren guztiz fikzioa da, kasu honetan, baina 4 emakumezkoren historia kontatzen du, dira familia berekoak, baina 3 belaunaldi ezberdinetakoak, eta liburuaren praktikamente lehenengo orrialdetik konturatzen zera, badagoela zeoze eskutatzen ari dena etengabe, baina, ez dutena argi eta garbi azaltzen, ez? Orduan, zentzu horretan lotura dute batak eta besteak, bai. Eta noiz hasi zinen pentsatzen, idazten? Bueno, badira urte batzuk, ideia hori, edo hau idazteko, hor hasitxoa jaio zitzaidala hor buruan edo, eta, saiatzen nintzen idazten eta baina ezak izagatik blokeatu bezala egiten nintzen, eta, azken 2 urteak izan dira batez ere bultzadarik handiena eman dio dana, ez? Eta, baina, aspaldi buruan, baina idatzi, urte betez idatzi eta beste 8 hilabetez zuzenketekin eta Uxue Erraskin editorearekin eta Uxuek asko lagundu dit eta liburua ere, asko hobetu du, ez? Eta nola gainditu zenuen blokeo hori? Gainditu nuen, nik uste dut bizitzak behartuta, zeren lehengo urtean, hainbat hilabetez egon behar izan nuen etxean, fizikoki ez nintzen mugitu, aurdun nengoen eta aurdunaldi arriskutsu bat zen, bai aurrarentzat eta bai niretzat ere, eta ezin nintzen mugitu. Eta orduan, orduak pasatzen dituen etxean, etxanda, eta hori izan zen, nik uste dut hor jarri nintzen, eta gero, kezka guztiak nituen buruan, eta orduan, idazketak asko lagundu zidan, hortik ateratzen, eta kasi, hori behartuta desblokeatu nintzen. Eta ze egitura dauka liburuak, ze ez du narratzailerik, ez da? Liburua dazka esan dezagun, kontaketa dijoa bi lerro paralelotan, bat orainaldian ematen den, eta da elkarrizketa bat, eta zuk diozun bezala ez dago narratzailerik elkarrizketa horretan, da ama alaba baten arteko elkarrizketa, ordu bete batean gertatu daitekena, eta hori dago 6 kapitulotan zatituta. Eta tartekatu egiten dira iraganeko kapituloak, eta hor bai sartzen dela narratzailea. Eta narratzailea horren bitartez ezagutuko dugu, zer dagoen, zer eskutatzen den ama eta alaba horren arteko
elkarrizketan, eta zergatik dauzkate, elkarri leporatzen dizkiote gauza asko, eta baina guztiz argi hitz egin gabe, eta horrela jakingo dugu zer gertatzen den. Eta, liburu honetan hainbat gai tabu lantzen dira, zeintzuk dira hauek? Begira, gairik garrantzitsuenak izango lirateke emakumen sufrimendua, familia arteko tabuak esan bezala, osasun mentala ere bai, baita osasun mentala baina erditze ondorengo osasun mentala, eta gero azkenean, lau pertsonaia hauek bizi dira gizarte matxista eta heteropatriarkal batean, eta orduan, azkenean, bai hezkuntzaren aldetik, bai eskolaren bitartez, baita, eta zontan, senarraren bitartez, familian, baita elizaren bitartez, eta baita medikuntzaren bitartez, jasoko dute bazterketa handia, ez? Eta orduan, hortik jungo da historia guztia. Eta giro mistiko bat eman diozu ere liburuari, zergatik egin duzu horrela? Begira, nik uste dut, momentu batzutan badauka, liburuak bai jotzen duela, realismo magikora, badaude eskena batzuk oso gordinak direnak, eta orduan, momentu askotan, eskena horiek deskribatzeko, kasi beharrezkoa zen, pixka bat, errealismo magikora jotzea, ez? Bestela, ez direlako hain jasangarriak. Orduan, basan, modu bat, islatzeko benetan oso gogorran zen zerbait gertatzen ari zela, eta pixkat, realismo magiko horrek laguntzen zidan hortan. Eta erakurtzerako momentuan nola nabaritzen da realismo magiko hori? Adibidez, kasu batzuetan, negarrez hasten direnean, malkoak iristen dira errekaraino, ez? Hori oso erabilitako baliabide bat da. Gero, beste kasu batean, ama protagonistetako bat azkenean hasten da enbor bihurtzen, badaude, etxeak ere hartzen du presentzia handia, zeren azkenean amak alaba berezi badauka, gizarteak baztertzen duen alaba badauka, eta orduan babesten du etxean. Eta sortzen du etxean oso giro klaustrofobiko bat, orduan etxeak ere hartzen du izaera bat, eta hasten da, paretak hasten dira ezetasuna, hasten da, asko zabaltzen, eta hartzen du beste presentzia bat, ez? Eta zergatik aukeratu dituzu gai hauek zure libururako, isladatua sentitzen zara liburuan? Ni isladatua baino gehiago uste dute direla baita ere, obsesionatzen dauten gaiak, ez? Eta uste dut nigan eragin handia izan dutenak eta oraindik ere daukatenak. Eta orduan, ez da espreski ni beran gertatzen zen bezala, kasu honetan, ez dira niriz gertatutako gauzak zuzenean, baina hortik atera daitezkeen ondorio eta jakina, nik eta beste askok zuzutzen ditugunak, ez? Eta zergatik uste duzu gai hauek tabu moduan hartzen direla? Askotan ez ditugulako adierazi nahi. Hau da, errexeagoa da, errexeagoa edo zailagoa ez dakite, baina ez aipatzea, ez? Batzutan inkluso ez dizkigutelako hitzak ere erakutsi gai horiek aipatzeko. Zeren azkenean hizkuntza bat ikasten denean ere, ikasten dira esan daitezkeen gauzak, eta ezin direnak esan. Eta orduan kasu askotan izan daiteke ez daukagulako baliabiderik horiei buruz hitz egiteko, edo ez daukagu baliabiderek horiei buruz hitz egin eta horren ondorioak jasateko, ez? Eta gizarteak berak nola eragiten du hauetan? Kasu askotan, esan dizudan bezala, nik islatzen dudan gizartea uste dut guk bizi dugun gizartea dela, gure inguru honetan, jakinean, momentu honetan, eta novelan aipatzen dira bi garai, duela 40 urte eta gaur egungoa, eta islatzen duena da gizarte patriarkal bat eta gizarte oso matxista bat.
Aipatu zu ere, isileko harremanak islatzen direla, zer esan nahi duzu honekin? Kasu honetan, protagonistetako bat, Ixi, da protagonista berezi bat. Da persona bat, gizartearen bazterrean kokatzen dena edo kokatzen dutena. Eta kasu honetan, Ixik ez du hitz egiten. Eta beste era batera komunikatu behar da, eta beste tresna batzuk erabiltzen ditu komunikatzeko. Bai bere senideekin, bere amarekin eta bere malen bere aitparekin, eta baita inguruarekin ere, ez? Eta orduan, hortik datorri isiltasun bat, eta beste batzuk, azkenean, amak adibidez gutxi hitz egiten du, ez ditulako azalpenak eman nahi. Eta zergatik aukeratu zu izen hau, Punto Bobo eleberrirako? Punto Bobo da puntu mota bat, ez? Protagonistek puntua egiten dute, eta dute puntua kasi bizibide eta salbazio. Eta orduan puntu boboa da, hori ikasten den lehenengo puntu mota, eta batez ere erabiltzen da aurren jertxeak eta jantziak egiteko. Eta gainera bobo hitz horrek jokua ematen zigun, azkenean Ixi esan bezala oso pertsonaia berezia delako eta gizarteak bobotzat hartzen duelako, ez? Errelebo generazionala ere eragina duela uste duzu liburu honetan, horregatik aukeratu zu ama eta aurra kasu honetan? Bai, jakina, azkenean familia arteko sistemak eta tabuak eta azkenean belaunaldi batetik bestera pasatzen dira, ez? Eta jakina, kasu honetan 3 belaunaldi dira eta, 4 belaunaldi kasi, eta lehenengotik 4. badago, ez? Hor, etengabe aipatzen ez den zehoze, eta orduan aipatzen ez den arren, etengabe batetik bestera pasatzen dena, eta jakina daukala eragina, bai. Eta, orain Eguberriak datoz, eta norbaitek jasotzen baldin badu zure liburua opari gisa, zer esango zenioke edo zer gomendatuko zenioke? Gomendatuko nioke disfrutatzea, eta espero dudala, ni saiatu naiz emozio txiki-txikiren bat ere pizten dion, ez? Eta, saiatu naizela batez ere, dauden 4 pertsonaia nagusi hauekin, ez zuri beltzean jokatzen, ez? Hau da, uste dut denekin egiten duzula momenturen batean olako lotura bat edo denak ulertu ditzakezula momentu batean, ez? Eta orduan, ariketa hori egitea, eta ariketa baita ere, bukaeran, argitzen da zehoze edo argitzen da gutxienez irakurleak deskubritzen du zein den isilik mantendu den gauza hori, eta orduan, erronka baita ere, ia, bukaera ere iristen denean, ia aurretik edo aurre ikusten zuen edo ez, edo... Eta zu, idazle moduan, badago mezuren bat, bai ala bai, iristaraztea nahi duzuna? Nik uste mezu bat baino gehiago, ez? Aipatu dizkizudan gaiak batez ere, ez? Eta gero, isiltasunean daudenekin, edo isilpean mantentzen den horrek askotan gizarteari buruz hitz egiten duela, hitz egiten dugunok baino gehiago, eta gizarteari buruz esaten digula asko, eta askotan behar deguna da isiltasun edo komunikatzeko beste modu batzuk erabili. Ni hortan saiatu naiz baita ere hizkuntza minimora eramaten eta ahalik eta hitz gutxienekin ahalik eta gehien esaten, ez? Orduan, isilik dagoenari ere entzun egin bartzaiola. Eta, Itxaso, bukatzeko, behin kaleratuta dagoela, eleberria, zer da honetaz espero duzuena? Nik espero dudana da jendeak gustora hartzea eta irakurtzea. Eta gero, baita ere, bertako agertzen diren pertsonaiei kariño hartzea edo gutxienez, momenturen batean egiten dutena ulertzea. Ez dago galdera gehiagorik, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, edo jendeari zerbait esan?
Ez, eskerrak eman, besterik ez, eta pena bateit bertan ez egotea, baina, gainera eguraldi honekin ez dakit iritsiko nintzen, baina, hori eskertu nizu da, pila bat elkarrizketa eta placer bat. Bai, eguraldia dago pixka bat gaizki. Bai, hemen ere bai, Bueno, zuri eskerrak eman, online gurekin konektatu ahal izateagatik, eta zure eleberriaren berri emateagatik. Mila esker zuei. Ondo segi, agur. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, astelena, negu giroarekin jarraituko dugu. Goizean zehar, zaparradek itsasotik sartzen jarraituko dute eta baliteke ekaitzak jo eta txingorra egitea, batez ere goizean goiz. Arratsaldetik aurrera zaparradak tartekatuagoak izango dira, baina puntu askotan bustitik jarraituko dugu, batez ere iparraldean. Temperaturan aldaketa gutxi. Elurkota 800.000 metro inguruan egongo da eta haizea iparraldetik sartuko da. Mendi inguruetan izotza egingo du berriro. Asteartean euri edo elur gutxiago egingo du, baina giro hotzak jarraipena izango du. Iparraldeko haizea ibiliko da, aurreko egunetan baino indar gutxiagorekin. Zerua lainotuta egongo da, bereziki ipar partean. Nafarroa hegoaldean berriz ostarteak zabalduko dira. Zaparradak egiteko probabilitate handiena Kantauri isurialdean eta mendebaldean izango dugu, batez ere egunaren lehen zatian. Arratsaldetik aurrera ia denean atertuko du. Temperatura maksimoak 5-9 gradu artekoak izango dira eta minimoak egunaren amaieran neurtuko dira. Orduan, baliteke Araban eta Nafarroan izotza egitea. Elurkota 700-900 metrora egongo da. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Aritzekin gaude, Iruñeko euskalgintzatik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, ongi, zerrik asko. Bueno, kontestuan jartzeagatik, azaldu dezakezu zer den Iruñeko euskalgintza? Bai, Iruñeko euskalgintza gizarte euskaren aldeko gizarte eragile eta sindikatu ezberdinek osatzen dugu, gaur-gaurkoz sindikatuen aldetik. Itxomoztu, alba da? Bai, hasi berriro. Bai, hori ez dakit oso ongi izenak bota edo ez. Baldin badatak izkizu, bai. Igual batean bate azten zait. Utziko dugu gainetik eta jazta, bai. Bale, hasi berriro erantzuten. Bai. Iruñeko euskalgintza hori euskararen aldeko edo euskararen alde lerratzen garen gizarte eragile eta sindikatu ezberdinek parte hartzen dugu, talde heterogeneoa edo ezberdina gara, partaide ordezkari ezberdinek parte hartzen dugu eta ja duela urte desente dago martxan Iruñeko euskalgintza bere horretan eta Iruñan euskararen aldeko mugimendua eta giro sozial bat sortzeko helburu horrekin, jarduten dugu. Eta zein da nolakoa da zuen lan egiteko modua? Guk problematika ezberdinei erantzuten diegu eta unean une ekimen ezberdinak, izan ekimen mobilizatzaileak edo eta beharrezko baldin baiz duzuekin ere bai Iruñeko udaletxearekin gure kasuan hartu emanak ere izaten aldira, baina hori pixkat jardutekoa ez, pixkat aktibazio sozial hori lortu euskararen alde bultzada bat emateko gizartetik. Orain eta azken aldian arazo bat daukagu mahai gainean, ezta? Eta azaldu dezakezu hau modu sakonean? Bai, orain problematika bat daukagu mahai gainean, badela Iruñean haurreskoletan ez dagoela bermatuta euskaraz matrikulatzeko edo aurrak 0-3 urte bitarteko aurrak euskaraz matrikulatzea ez dago bermatuta auzo guztietan. Gaur-gaurkoz Iruñean soilik Txantrean dago gure eskola publiko bat
euskaraz murgiltze eredua dagoena, eta gainontzeko haurreskoletan edo erdera hutsean edo gaztelania hutsan hobe esan daude, edo bestela eredu mixtoan daude. Hau da, gaztelaniaz jarduten da euskarazko zenbait orduekin edo ekintzekin, eta berdin ez, edo ingelesez euskarazko zenbait ekintzekin. Orduan, hor arazo bat dago, zeren ez dago bermatuta familia orok, nahi duen familia orok bere aurra auzoan gertuen daukan haurreskolan euskaraz ikasi ahal izatea. Esan duen bezala, soilik batean egin daiteke. Orduan guk uste dugu borondate politiko bat egon behar dela eta akordio politiko bat egon behar dela, eta hori Iruñeko udaletxeak bermatu behar duela auzo guztietan nahi duen familia orok beren aurrak euskaraz ikastera ikasi ahal izatea, eta hori uste dugu egin daitekeela, gaur egun dagoen udal gobernuarekin, eta horregatik gabiltza giro sozial hori sortu nahian edo sortzen eta mobilizatzen Iruñeko udalak arazo honi irtenbide bat eman diezaion. Murgiltze eredua aipatu duzu, zer esan nahi du honek? Murgiltze eredua, guk ulertzen du murgiltze eredu bezala, euskara ardatz daukan ikaskuntza, erakaskuntza eredu bat. Izango litzateke Nafarroan, gaur egun D eredua izango litzatekeena. Euskara ardatz daukana, eta gero beste ekintza batzuk ere egin behar badira beste hizkuntza batzuetan, baina guk uste dugu 0-3 urte horietan, lehenengo kontaktua hizkuntzarekin importantea dela euskaraz izatea, eta gainera ikerketa linguistiko ezberdinek diote murgiltze eredua dela benetan eleaniztasuna, etorkizunen eleaniztasuna bermatuko duen eredu bakarra, da euskara jakingo duguna, eta gero gaztelania eta ingelesa ere gizartan dauden hizkuntzak dira eta horiek ere ikasiko dira, baina ez ezagun ahaztu gainera euskara minorizazio egoera batean dagoela, gaztelaniarekin alderatuta, eta beraz murgiltze ereduak bermatzen du benetan euskararekin kontaktu euskalduntze, benetan umeak eta gizarte euskaldunduko duen hezkuntza eredua, hori da murgiltze eredua. Eta soilik publikoan ematen da edo baita ikastoletan? Murgiltze eredua eremu euskaldunean hezkuntza badago murgiltze eredua, eremu mixtoan ere bai, eta ez zonalde ez euskaldunean legeak bermatzen du D eredua egon dara izatea, baina gaur-gaurkoz ez da ematen. Eta ikastoletan badago murgiltze eredua, hien hizkuntza eredua hori da ere bai. Baina hori, guk haurreskoletan murgiltze eredua eskatzen dugu, haurreskola publikoetan, Iruñeko udalaren eskumenak direnetan, eta horren alde gabiltza lanean. Eta beti egon da arazo hau edo noiztik gertatzen da? Bai, beti egon da, gainera Iruñeko euskalgintzatik urte desente daramagu honekin borrokan. Barzina Iruñeko alkatea zenean soilik 2 haurreskola zeuden euskaraz, murgiltze ereduarekin, Txantrean aurkitzen ziren biak. Gero Joseba Asiron edo aldaketaren gobernua sartu zenean 2015 urtean salto bat eman zen, esan behar da, Txanterako 2 horietaz aparte Donibanen eta Arrotxapean ere bai murgiltze ereduko haurreskolak jarri ziren, osotara 4 ziren. Eta gero ja, aldaketaren gobernua bukatu zen 2019 urtean, Enrique Maia eta Kristina Ibarrolarekin soilik haurreskola bat Txantreakoa utzi zuten, pixkanaka desegiten joan ziren edo gutxitzen joan dira euskarazko eskaintza haurreskoletan. Eta gaur egun Joseba Asironekin eta udal gobernu osatzen duten beste gainerako alderdiekin, momentuz egoera ez da aldatu. Enrique Maia eta Kristina Ibarrolarekin dagoen egoera horretan jarraitzen dugu, soilik haurreskola
bat dago, eta hori da eskatzen dioguna udal gobernuari. Udal gobernuan 2015an hasi zuten bide horri jarraipena eman, eta orduan baino eskaera pixkanaka handitzen joateko. Osea, aurrera pausoak eman Aurrera pausoak, ordez, atzera joaten gara, ez? Hori da, eta euskararekin guk oso argi daukagu. Nahiz eta atzera pausoak ez eman, aurrera pausoak ematen ez baldin badira, minorizazio egoeran dagoen hizkuntza batean, euskara bezala, aurreraz bagoaz, atzeraka goaz. Eta hau gertatzeko faktore ezberdinak zeintzuk dira? Faktoreak hau gertatzeko ikusten dugu borondate politiko falta badagoela alde batetik, eta nagusiena alderdi sozialista, alderdi euskarofobo bat da, euskararen kontra dagoen alderdi politiko bat da, eta alderdi sozialistak udal gobernu hau babesten du kanpotik bada ere, bere botoak beharrezkoak dira. Hori alde batetik. Beraz, alderdi sozialistak euskararen kontrako politikak egiten ditu, beti egin ditu, eta beraz hor zango traba hori hor dago. Eta beste alde batetik, udal gobernu barruan dauden alderdi politikoak, horiek ez daukate interes euskararen aldeko alderdi politikoak dira, baina bai, gai hau ez dirari erdigunean jartzen, behar duen garrantzia ematen, eta ez dirari benetan guk uste dugu alluketen indar hori jartzen egoera aldatzeko. Horregatik, pentsatzen dugu, eta instituzioek ere behar dute, giro sozial hori kalean aktibatuta egotea, jende aktibatuta egotea, eta presio hori kaletik ere bai jasotzea, benetan egoera honi irtenbide emateko uste dugulako, udal gobernu honekin irtenbidea eman altzaiola egoera honi. Eta gero hori, lehenagotik aurreko 2015 arte, eta 2019tik 23ra ere bai, eskuina egon da udal gobernuan, UPN, PP, Navarra Sumarekin Ciudadanos ere bai, horiek alderdi euskarofoboak dira ere bai, PSN bezala, euskararen kontra dauden alderdiak, eta horiek badakigu trabak jarriko dizkigutela helburu hauek lortzeko, eta hori eskatzen diegu euskararen kontra egin ez dezaten, behintzat trabarik jarri ez dezaten. Baina udal gobernua baldintzatzen ez dutenez, uste dugu momentu aprobetxatu behar dela egoera honi buelta emateko. Eta oraingo gobernuak ze aitzaki ditu ez sartzeko murgiltze bedua, ze ezakit idealak ez dira aitzakia izango, ez? Udal gobernuak berez aitzakiarik jarri ez du jartzen mintzat hitz egiten duenean, Joseba Sironek alkatetza hartu zuenean, esan zuen edo berak eta udal gobernunek bermatuko zuela, eta hala dago jasota akordio programatikoan, gobernua sostengatzen duten edo parte hartzen duten akordio programatikoan jasoa dago, bermatuko dela, progresiboki bada ere, auzo guztietan murgiltze eredua haurreskola guztietan. 23-24 ikasturte, 24-25 ikasturte honetarako margenik ez dute neuki, jakizten nahi Barrolak hori ongi lotuta utzi zuelako, baina orain ikusten dugu 25-26 hurrengo ikasturterako posible dela, akordio politikoa dela iritsita eta borondate politikoa erakutsita eta gai hau erdigunean jarrita eta indarrak jarrita posible dela egoera buelta ematea. Iruñeko udalak ez badu orain arte egin, alde batetik da gai hau erdigunean eta behar diren indarra jarri zituelako honetan, eta inertziek eraman da, eraman dute udal gobernua pausoak oraindik ez ematera, baina oraindik garaiz gaudela uste dugu, eta posible dela udal gobernu honek benetan ardura hartu eta behar diren eman behar diren aldaketak egin ditzan. Eta zuen eskaerei eman dizuete ezakit erantzunik? Gu momentuz ez daukagu Iruñeko udalare berririk, ikusi beharko da
asteazken honetan daukagun mobilizazioaren ostean, hartu emanekin hartu emanako egiko ditugun, eta gure helburua hori da, mobilizazioenekin jende aktibatu, gizartetik presio bat egin Iruñeko udalak egora alda dezan, eta hortik aurrera pausoak Iruñeko udalak pausoak eman dezan, guk uste dugu posible dela, eta horretan gabiltza. Eta herritarren aldetik zer egin dezakegu hau aldatzeko? Bueno, herritarren aldetik esan dudana, nik uste dut garrantzitsua da, eta Iruñeko Euskalduntzek uste dugu garrantzitsua dela giro sozial hori kalean egotea, euskararen aldeko giro sozial hori aktibatuta egotea. Euskarak behar du, une oro gizartearen aktibazio hori, mobilizatzeko gaitasun hori, eta ikusten dugu, beste gauzatzuk ere egin daitezke, ez dugu ez esaten, baina behintzat gizartetik mobilizatzen jarraitu, eta garrantzitsua iruditzen zaigu, asteazken honetan daukagu mobilizazioa bezalako ekimenetan parte hartzea, euskararen alde lerratzea, zen hizkuntza eskubideak, giza eskubideak dira, herritarrek dauzkagun eskubideak dira, Iruñeko herritarrek dauzkagun eskubideak dira, bai, seme-alabak haurreskoletan euskaraz matrikulatu ahal izatea, eta beste alde batetik aurrek ere euskaraz txikitatik jaso dezaten eskubidea dukate ere bai, eta horren alde mobilizatzea garrantzitsua da, eta hori egin dezakegun gauza bat, asteazken honetatik hasita adibidez. Hau salatzeko ere bideo bat kaleratu duzu, ezta? Lau familien egoera islatzen den bideo bat, eta zein da hauen egoera azaldu dezakezu pixka bat? Bai, kasuistika ezberdinak azaltzen dira bideoan, eta gu azpimarratzeko kasuistika larren eruditzen zaiguna edo, bada familia batzuk ezin dutela euskaraz matrikulatu beren seme-alabak, eta derrigortuak daude gaztelaniaz matrikulatzera, haien seme-alabak haurreskoletan. Kasuistika batzuk daude, batzuk ez dutela Iruñean txantreako haurreskolan plazarik lortu euskaraz matrikulatzeko, beraz gaztelaniaz matrikulatu behar izan dute, beste batzuk kontziliazioagatik hurbilen dagoen haurreskolara matrikulatzera esango genuke behartu ikusten dira bere burua kontziliazio eta familia ordutegi aldetik, beraz haien auzoan ez bada euskarazko eskaintzarik ez adima dago, gaztelaniazko erabidari behar dute. Horiek kasuistikak, horiek dira edo beste kasuistika izan daiteke, eta bideoan ere azaltzen da, beste auzo batetik txantreara ekartzea haien seme-alabak euskaraz ikasteko eta Iruña guztiak gurutzatu behar izatea, hau da, gaztelaniaz, haurreskolak gaztelaniaz nahi duen familia bati inoiz gertatuko izazkion gauza gertatzen zaizkie euskaraz matrikulatu nahi dituzten familia horiei, eta hori bidegabekeria bat da, euskara Iruñeko hizkuntza bat izan da. Eta zentzu honetan, zer esaten du Euskararen Legearen 25. artikuluak? Bai, berez artikulu hori da berez aplikatu beharko litzatekena Iruñan eremu mixtoa izan da, eta hor Euskararen Legeak 25. artikuluak esaten du pixkanaka une oro joan bar dela euskarazko hezkuntza eskaintza hori zabaltzen eta handiagotzen. Hori besterik ez du esaten, baina garrantzitsua da esaten duena, eta hori gaur-gaurkoz Iruñeko udalari eskatzen diogu hori aplika dezan, eta pixkanaka progresiboki bada ere joan dadila euskarazko eskaintzera aurreskoletan handitzen, bere eskumena aurreskolak direlako. Eta uste duzu aldaketa honek eragingo duela euskararen egoeran, Iruñean dagoen euskararen egoerari? Bai, guk uste dugu baietz, euskararen normalizazio eta biziberritze prozesu honi bultza emango lioke Iruñean, aurreskolak, auzo guztietan murgiltze ereduzko aurreskolak egoteak bultzada hori emango lioke zalantzari gabe, eta horrela pauso oso garrantzitsua izango litzateke Iruñean euskararen normalizazio eta biziberritzari dagokionez. Inoiz egon ez den egoera batean jarriko ligukeelako, eta euskarak benetan merezi duen estatusa emango liokeelako Iruñeko udalak aurreskolei dagokienean.
Eta erabileraren kasuan? Bueno, euskararen ezagutzen unibertsalizazioan ematen dira aurrerapauso guztiak, bere ekarpena izango dute etorkizun erabileran ere bai. Eta erabilera sustatzeko ere bai, beste indargune batzuk ere beharko direla, baina behintzat urrats honek ere zalantzari gabe guk uste emango liokela bultzada hori gero erabileran. Aipatu duzu mobilizazioa antolatu duzuela, noiz izango da, non? Bai, mobilizazioa asteazken honetan izango dugu, abenduaren 11ean, arratsaldeko 5:00 Sarasate pasealekutik hasiko gara, Nafarroako gobernuaren aldeko pasealekuaren aldetik, eta Iruñeko udaletxeraino joanen gara. Eta arratsaldeko 5:00 animatzen ditugu hori hiritar guztiak, iruindar guztiak, euskaltzale oro, Euskararen alde dagoen pertsona oro bertan mobilizatzera, esan dugunako, garrantzitsua delako giro sozial hori egotea Iruñeko kaleetan, Iruñeko gizartean, benetan Iruñeko udalak senti dezan ardura hori afera honetan, daukan ardura hori afera honetan eta neurriak har ditzan. Eta nola uste duzu bukatuko dela kontua azkenean? Bueno, gu gaurkoz ez dakigu, guk espero duguna eta gustatuko litzaigu eta uste dugu aukerak daudela, bada 25-26 ikasturterako aurreskola guztietan ez baldin bada ere, gehienetan, auzo guztietan murgiltze eredu hori bermatuta egotea, guk uste dugu hori dela bidea. Uste dugu euskara dagoen egoera, minorizazio egoera honetan euskarak hori behar duela, aurreskolak eta hezkuntza esparru guztietan, murgiltze eredua behar du, jendea euskaldunduko duen eredua eraginkorrena hori delako, murgiltze eredua delako, eta guk uste dugu udal gobernu honekin aukerak badaudela hori lortzeko, eta horretan lanean jarraituko dugu eta espero dugu bere fruituak izatea. Bueno, Aritzia, bukatzeko, ezakit zerbait gehiago komentatu nahi zuen, jendeari zerbait esan? Bueno, jendeari komentatzea, Iruñeko euskalgintzatik jarraituko dugula lanean, senti dadila Iruñerriko biztanle hori interpelatu Iruñeko euskalgintzatik, bai asteazken horretan eta bai aurrerantzean ere euskararen alde, bai aurreskolekin eta bai beste afera batzuekin egingo ditugun mobilizazio ekimenetan parte hartzera, euskara guztion bultzada behar duelako, esan dudan bezala. Euskara gaur egun dagoen egoeran, guztion bultzadarekin aurrera eramaten ez badugu, euskara atzeraka doalako. Orduan guztion bultzada behar dela, eta jarrai dezagun mobilizatzen eta ekimen ezberdinetan parte hartzen eta euskararen alde egiten. Bueno, Aritz, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta hemendik gonbidapena luzatzen dugu, mobilizaziora parte hartzen, mobilizaziora joatera animatzen diren, eta hori, mila esker. Mila esker zuri, eskerrik asko. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.